euskaltzaleek beren sustengua adierazi diete Gorka Torre eta Intza Gurrutxaga Euskal Herrian euskarazeko militanteei heldu den ostiralean epaituko dituzte abenduaren 3an Baionako epaitegian euskararentza justizia eskatuz egin zituzten tinduak tarteko. Badakigu, segurazki errepresioa etorriko dela eta egindako ekintzagatik, baina gure ustez ekintza hori erabat zuzena da, hemen justizia euskararentzat aldarrikatu dugulako, ez da justiziarik euskararentzat, eta hemendik aintzina segitu behar dugu borrokan, euskara zapaldua da, eta gaur egun benetan behar dugu egoera hori irauli, jauzi bat egin behar dugu, euskarak merezi duen egoera legal egoki bat lortzeko Euskal Herri osoan. Gabon ikusentzuleok eta gaurko saioan Eusko Jaurlaritzak eta Euskararen erakunde publikoek berritu duten hitzarmena ere izango dugu aipagai, baina lehenik aktualitatea. Ongi etorri. Baionan instalatua dagoen Le Bruit zirkoko kideak oraindik sok egoeran daude. Atzo arratsaldeko 4:00 inguru azken emanaldia hasi baino lehen, brasero bat pizteko kide batek bertan gasolina bota ondotik leherketa bat gertatu zen eta bidoiaren zatiak denetan zabaldu ziren. Horren eraginez, 5 urteko mutil bat eta 8 urteko neskatxa bat zauritu ziren. Mutila ondo dago, baina neska Oksitenako Tolosara bidali zuten erreduren unitate berezira. Istripua gertatu bezain pronto Baionako polizia zirkura hurbildu zen eta hain zuzen ikerketa bat abiatu du gertatutakoa argitzeko, baina zantzu guztien arabera istripua izan da. Hendaia eta Ziburu batzen dituen Erlaitzako errepidearen zati bat Urruña eta Ziburu artean itxi dute asteburuan eta gutxienez horrela egongo da astebetez. Erabakia larunbat goizean hartu zuen departamentuak Erlaitzaren egoera zaintzeko jarrita dauden sensore batek Juantxo kanpinparean 6 zentimetroko mugimendua neurtu ostean. Gaur aditu talde bat gunea ikertzen egonda. Juantxo parean den leku hori da justuki Erlaitzaren leku arriskutsuena. Hori da pentsatzen duten lekua gehien ondatu den lekua. Eusko Jaurlaritzako kultura sailburuak eta Ipar Euskal Herriko Euskararen erakunde publikoaren presidenteak 4 urteko elkarlanerako hitzarmena izenpetu dute Baionan, aintzineko urteetan egin duen bezala Jaurlaritzak 400.000 euro emanen dizkio EEPri Euskara bultzatzen segitzeko Lapurdi Baxe Nafarroa eta Siberuan. Azken urteetan Eusko Jaurlaritzak 7,5 milioi euro pasatxoko inbertsioa egin du hemen Ipar Euskal Herrian Euskara sustatzen. Orotara, 153 proiektu Euskara zabaltzeko, irakaskuntzan, aur eta helduentzat, diru laguntzak ere Euskarazko hedabideentzat. Eusko Jaurlaritzak eta Ipar Euskal Herriko Euskararen erakunde publikoak ambizio berbera dute eta orain elkarrekin jauzi kualitatiboa egin nahi dute, proiektu biziki konkretua, Euskara frantsesa itzultzaile neuronala garatzen segitzeko, proiektu erronka berria aurkeztu dute elgarrekin eragile guztien arteko harremanak zubiak sendotzeko. Eta horrek zer egiten du, zentzu komunitario bat landu eta amankomuneko hizkuntza bat partekatzeak laguntzen du baita ere beste eremu batzuetan proiektuak eta elkarlana sustatzeko. Eta hori, bidezkoa da. Il y a beaucoup à faire pour continuer à avancer. Donc aujourd'hui on ne va pas se décourager, le budget. Aurten ere Euskararen erakunde publikoaren aurrekontua ez da emendatuko, alere buruzagiak dio ez dela indarrik galdu behar, eta 4 milioi euro ontsa baliatu behar direla lehenik elkarlana beraz beti Frantziako gobernuarekin ere. Arazoak arazo hitzarmen berritua, urrats bat gehiago mugaz gaindiko harreman atseginen hildoan. Eta hegoaldetik Gipuzkoa eta Nafarroa garaitik euskaraz milaka plaza egin dituen gozategi taldearekin agurtuko zaituztegu gaur. Upela Sagardotegiak bere 10. urteurrena ospatzeko antolatu duen jaialdian izan baititugu larunbatean Baionan, Lapurdiko hiriburuan. Bihar arte!